duten taldeketako partaidetza 4 puntutan gainditu da. Eta horregatik, zoriondu eta eskertu nahi ditugu igeldotar guztiak. Erakutsi duten prestutasuna eta borontate ona txalotzekoa da. Igeldotarrek hitz egin dute. Euren iritzia adierazi dute. Eta hori da garrantzitsuena, igeldotarren hitza inork kontrakoa uste badu ere. Oso argi hitz egin dute gainera. Igeldo herri izatearen alde 391 bozka izan dira eta kontra 434. Igeldok herri izan nahi du. Foru Aldundiak behin eta berriro esan duenez oso kontutan hartuko ditu emaitza hauek